Oraindik ez dugu enperadorea jaten ikusi, harritzekoa. Ba, enperadorearen bazkaltzeko ordua da. Eta hemen nire zerbitzaria, ba, bazkaria prestatu date, eta bueno, ba, eskaintzen diate ni paseatu, eta txak batek eskaintzen dit gauz bat, bestea beste bat, eta janari, oberena daukana, saritxoa izango du. Tian, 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 tian. Kan txan pien. Duero, duero. Duba. Ho. Oh. Nik hau uste dut dela bakaio zatitxo bat, aher, probatuko dut. Gautxu, gautxu. Iru neskak zehozer eskaini zidaten azken aldia, beno, iru neskak ez didate inoiz ezer eskaini. Ba, umusitzen guren? A mí la moña que se atendo es nais en la chinatarra. Pero para aquí en la... Ah, se atendo... Ojalá, eh. A mí la moña que se atendo sin llane con la isela. Sin llane con la isela. O sea, musulmana, ta erdi musulmana, erdi chinatarra. Sí, señor, eh. Sí, señor. Meio, iga koi. Bito, hemen, txinan ere, mitxarkeria jaten die. Bueno, ba, hemen dituzue, nire hiru emazte. 57 dituz, baina, bueno. Hauek, normalean asko uste zaie kaletikan ibiltzea eta argazkia gatetzea hemen etortzen den jendearekin. Bat da Mañoli, bestea Isabel, eta bestea, astu zait. Txentxu deitzen da. Hemen duzue formal nire semetxo bat. Beti amak esaten diona egiten du, beti, eh? Asko ikasi eta ondo portatu, eh? Bale? Aita arduratxua, to? Esaten nazunean txino bihotzekoa, nik esan dizut, maite ezaitut. Dingin, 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 dingin. Txun, hangoren, gantzen bida. Ez dakit nola egiten duen, baina jende guztia poltsikoan sartzea lortzen du enperadore jaunak. Zergatik egiten dute olako gauzak, ba? Ai, amaitu. Zergatik egiten dituzte olako gauzak? Berriz? Zergatik egiten dituzte olako gauzak, ba? Esango duzu olako baten? Bueno, zergatik egiten dituzte olako gauzak, ba? Normalean, txinatar pelikuletan, zombiak, olako itzura eramate dutelako, eta egite dutelako horrela. Eta joaten dira, bat txinatar guziak izutzen. Ah, beno, lasaiago geratzen naiz. Baina, hau ez dira nire etxean grabatzen, hau toki pribatua da, baina ez zertatzen. Hey, what's going on here? Kopeta behar da gero, enperadore agurgarriaren etxean sartu eta inongo baimenik gabe grabatzeko. Ze jendila jera. Horrela ez, mutiko. Azaltzen ari diet, zinezkoa dela, zertan ari dire hemen nerekin grabatzen. Hau, bueno, nik hau harrapatuko dut, eta hori, ei, seguridad da, torri honera. Hau xe Judasen erreinua, alokatuko aldiogu jokoetarako. Zure bihotzeko txinitoa naiz, zure bihotzan, betikorako, tingin, ding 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 ding